kanpotik idealizetan dabela pilo bat eduki sortzaile bierra, baina hortik bizi esarie. $2 nik urteta. Ontsi betaz. Bai, gainera $2, oza, €2. Igor lehenengo bideo izan zen hori, itxizera 130.000 edo TikToken. Zer zen? Azkartzen Casa Julianen. Guai, ikustxe hori. Haiterrak gehienak ezautzozun jenti edo zure inguruko jenti da. Emakume bat ez dakit 40, 2 urtekoa donostikoa. Komentatu zian bideo batean, ez dakit, eresun flipau, da, Imaginatzen Begoña, 40 urte, aietekoa, eresun flipau. Tubeko blog guztitan, Euskal Eduki Sortzaile Klasaria. Nik erun parte hartu etiketa horretan. Ez gustatzen etiketa Euskal Eduki Sortzaile. Ez, baino zeba. Eukera nolan beef bat beste eduki sortzaile bastante handizegaz. Bueno, eske diferentzi da eduki sortzaile da influencerrak. Tentsioak egon ziren. Eta azken dato bat, ligote hoik. Esan Niri helduaten tonte ukibela. Ze igeri janoen inbegiz ezarratute, lehenengo 20 segundu bai, baina 30 segundun, ez da bromi krokodilu dauzela imagineto piztinan, eta urtenen biderri xetot. Baina bokai bat opitza bat, beti hazen naiz. Fijau? Nola. Jute zara prakak erostena, da kriston kategoria pilu prakak. Slim mom, sister, am! Benetan, sabes? Bai, benetan. Gaztean, benetan sabes. Hola, zeitxo, cariño. Zeba. Hola, zeitxo, cariño. Hola, zeitxo, cariño. Hola, ez da hasi behar kantatzen. Ez que ontxarte gona kantean, pasatzen bat, trana, zino motu. Ja, eta de repente, gelditzen zara eta, venga, oiane, grabatzen hasi behar garela. Osa, zuzen goi kantatzen. Ba, Kariz, bakizu ez epastaten, benetan zabizeko grabaketetan, dopamina eta azelerazioa. Bai, Hoxe dago pitxot. sustantziarik hementartean, ba, esango dugu, ze batek pentsa dezake. Bueno, bai, badago, ibuprofenu eta antibiotiku. Agineko infezinia. Ja, baina, ze basan didazu usainarena, hori gelditu nahi zapur bat, Ze usain? usaintzen badau, abisau. Ez imazkizton agineko infezinia nahuela, orduan, pues, que no sé, o sea, igual Baina huelo a infección. Ez dakit, yo que sé, tío, yo que sé. Dauka infekzioak. Ez dakit, yo que sé. Sin más. Baina, ez dakizu oiane. Ze usain daukan infekzio bat, eske... Bueno, ba, ez dakit, gauzia, gaur antibiotikoa zamaitzot. Baina, ez dut ikusten efektu handik iztenik. Mueli, azten dauket, eta txarto. Kenduta fuera, hori da honena. Ja, Bai, benetan, baina, Osea, deskubrimendu bat. Bueno, ez gatoz Deskubrimendu bat. ona gure aginen inguruan hitz egitera, guk audientziari azalpenak eman behar dizkiogu, esan behar diegu eta kontatu Ze behar azalpen? diegu, bueno, San Sebastianetan gertatutakoa. Ai, ama, San Sebastianak. 700 urte. A ber, San Sebastianak de puta madre pasauna gane gixesan, hortik hasikoa. Nik behar dut apur bat birgogoratu, ez naiz ja oso ondo akordatzen. Banik akorda bera ingotzut. Beitxu, lehenengo haitzi, baskaldu gendun, Bixok Alkarraz, Donostin, Susixe. Superrondo baskaldu gendun. Bitu erreza dela esatea sushia, eta susixe. Susixe. Claro. Gero, junginen, betiko mogun, batzutan kapitalismoan alaba garelako junginen. Hori ez esan. Bueno, eske egixe da baina. Bueno, ja, baino jendeak ez du zertan dena jakin. Vale, bueno, sin más. Lotzi moten dau, baina junginen dendeta, konpratxo batzuk igen zen. Bueno, konpratxu. Top bat gau hortarako. Top bat, erosi gendun. Bueno, sin más. Eta junginen prepareta. Dutxa ginen, preparau ginen, bla, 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 bla. Eta urte gendun, nire lehenako pixukidikin, eure lagunekin, ETB-ko jentibego zan, bla, bla, urte gendun, ibili ginen poteun, eta oso onde gixesan. Eta gero betiko modun, ze pasau zan, ba, ordu batetik aurrera, jentigune izan. Gatu ginen, Ainoa Vitoria, gura izti, zu, eta ni. Bai. Eta gero, ze pasau zan, Ainoa momento baten jajune izan, guia etxaginoi esan, zetan esan bida guia momentu baten lauter dixetan esan gendun, bale, ikatz petaute da, etxagoi ez. Nik esango dizut malen joan nahi nuela... Antigora bakit. Antigora. Ez que niri perezi motosten. Perezi han egoti, osea, aldezarrean, porque ezin zen tabernetan egon. Errazoi daukezu. Eta banekin antiguon kriston ambientea, eta guri de hecho asko gustatzen zaiguna. Eta ez zenuen joan nahi. Ez que perezi motosten taxi bat hartzi, arajuti, no, antiguo, ez da lasartera joatea. Ja, baina, bueno, no sé, total. Ze pasau zan, etxaginoi izan, eta prometitzotzuegu, etxaginoi izan momento hortan, justoia etxeko kalin, 50 metrora, topagoen de repente taberna bat, random, akortaza. Bai. Eta de repente zagendule. Zu horreta akordetaza. Ze basa uste zuri. Bueno. Da dizula kontau. Ze basa uste zuri, a ber,
Kari, zimaz, topagan duen taberna bat, kiston ambientazu zeuen, eta hor gatu ginen juergan. Bai. Zaire karte. Bai, juergan. Zaitardi arte. Juergan. Oio, guapa. Bai, ez. Karo, zuk esati da zu niri, eta nik orain esati zuzuri. Esango du gure bai, gaudela Gaztea Irratiko, bueno, Gaztea Irratian, nago ni aparte, baina bitan saioan, bai. Zu kolaborazioa daukazu dilema marratxoa izenekoa, eta atzo grabatu genuen, eta bueno, kontatu genuen, hor ere oberxerina egiten dugu, baina egia da bitan ere egiten dugula oberxerina gehiago, imaginatu. Porque da gure espazio segurua. Bai, eske, bakizu ezer, konfeso ingotzuet, nik bitan grabetot, eta gero ja inoz ez tot entzun. Ja. Eta nire burun inok ez dauen zuten, badakit baietz, baina nire burun, ja. Tipo horrezatoten dana, Egia da guau plataforman dagoela bitan saioa, entzuteko, baina ez dela podcast hau, podcastoren berdina. Ja, nik amengo zarrera baten kontetotena, sentitzot, tipo geixa bilusten neuela. Eta bitan enkonteoten dana, tipo inora ez doiela, baina badakit badoiela, bueno, total. Adibidez. Zimaz, kontau gendun juerga baten zulik eta zule da bestindik eta hola nibiltxe garela. Audia oso graziosoa da. Jarri ingo dut. Gero lotzimon gozte honek. Ke ba? Eske diot, baina zebaz ditugu gauza hauek podcastean kontatzen. Jentik esango da belako, honek ze? Honek ze? Ke ba, graziosoa da, ez? A ber, itxoin, baina graziosoa da gure reakzioa. Beitu. Asko gustatu behar zait. Asko, baina asko. Eske gezurra da. Me atrae, ez. Asko gustatu behar zait. Ja, baina itzezu kontutan euki, lantegitxe kanbo zagardotegitxe dugu. Esela, farixek, baskarixek... Aguantatzekoa naiz, Oso, bai, ni ez naiz errez erortzen. Ja. Errez erortzen. Esklusiba. Gezurra! Esklusiba. Espentsa. Gero, azte bururo. Gero, raka. Egixe kurtatzen. Zeba, bukatzen dugu gauza hauek kontatzen. Bona, itzi bat intzu da beste batzutan ni. Bai. Zagola nizetan da gure gauzi. Juergan urtzeta garenin beti baten bat. Bueno. Vale. Hau egia da edo ez da egia? A ber, bai. Ez da inbesterako. Bueno. Nire kasuan ere ez. Claro, es que gero entzuten du hau nire amak eta dio, kanda la niña, todos los findes. Claro, pues ez dut, azte bururo. Eta landa la niña. Es que, diot. Egia da, zuk egiten duzunean, urrengoan, bueno, apur bat. A ber, egixe da gure arteko txisti dala, ibiltxe garela esaten, brometan esatugu, ez pentsau juergero ligetogunik, ez gitxia, baina... Ez. Egixe ibiltxe gure arteko txiste badala, urteta garen bako txina alkarraz esatugule, bale, aurrekun oli gau ban, zuk, bale, ordu nahi nik, hola nibiltxega. Osa, negozita nibiltxega. Bueno, tema aldatuta, gure kamisetak, animal print jarri dugu gaur. Nahi barik eguz, betiko moduna iztaga, eta telepatixi deukeu. Espero dugu gure gonbidatuak ez zela gaur animal printarekin, ere bai? Eta etorten badi, horren nahi dago esan, ingo gule... Bai, total. Bueno, hori. Eta, ber, aitzi beste zer kontetako? Ai, ez dugu ya denporek. Vale, Kariz. Vale, eta azte honetako galdera entzun geu, bialduzku Joseba Alonsok, eren egun taldeko kide batek. Promo, promo. Bueno, ez promo, ez guazen entzuta. Hau, Pablo Zabiz, eta eduki sortzaileak gaurko programarako nire galdera izango zen. Zen nahiago zuen, Instagrameko kontua desagertzea guztiz, edo triatloian belauna haustea. Hale, segi edukia sortzen, izker. Bueno, eskerrik asko, Joseba, mil esker galderagatik, erantzungo dugu bukaeran. Hori da. Ba, aitzi, egiturarekin, jarraituko dugu. Donostitik eta Ulestitik sare sozialetan eduki desberdina sortzen dute, baina biek fundamentuzko edukia. Hau ez diogu guk, hau haien zenbakiek eta jarraitzaileek demostratzen dute. Zenbakiak bai, baina benetako demostrazioa egunero aurpegia ematen egiten dute. Batak kamarero lanetan eta besteak komertzial giza. Ezkerrekoa geografiaren frikia da, kamioi karneta dauka, inpuntuala omen da, eta bere beldur handiena kotxean lo gelitzagatik hiltzea da. Eskuinekoa Hernani bizi da, jogurak probatzea maite du eta adarra jotzen du, literal. Bere hobietako bat bere ia moztea da, deskubrituko dugu ia atxurrarekin mozten duen, edo ez. Zuekin, Janire Atxurra eta Iker Iribarren! Eixo! Hola! Egunon, Gabon, atzalde hon, izuena. Naizuna. Goiza da, esango du. Ongi etorri, Kariz. Eskerrik asko. Zelan zau ezen? Fenomeno. Ondo. Fenomeno. Me encanta fenomeno hitza. Zemu zaude? Fenomeno. Obetua ezin politia da, obetua ezin. Baina, zelan zau ezen inotzet, ze gara itxen topetasari. Zuen bizitzako ze tapatan topetasari. Ui, derrepentira. Ja, intensa, ez? Hasieran. Una.
Aspaldikutako berena, nik uste. Bueno, lan eitzeko epokan. Lan. Nik uste lan hau zidet, aurreko astean, así que orain bertan erdi nini. Orain arte egiako taberna batean egon zinen, eta zertara zoaz orain? Ez dakit. Goizanago ikasten eta txarletan orain gauza gutxi iten. Bideoren bat zemendik bestea eta... Oso ondo, Osea, horrela ondo, lana romantizatu. Bueno, karo, bebai izango gu, jentik batzutan kanpotik idalizetan dabela pilo bat eduki sortzaile bierra, baina hortik bizi esarie. Osea, hortik diru gitxi irabaztozu, imaginetana? Diru pixkat bai. Ez, zero. Zero. Bidizuk eitxi, ni betira, da erakutzi einek telefono, $2 nik urteta, ontsi betaz... Bai, gainera, $2, oza, €2. Oza, gaina aldatu mizu. Bai, oza, ez dakipa, nahi zute zan, zemat, urteta bi edo daroiet bidizuk eitzen, da sartzen azemako txin, $2.02, eta Andra batek, zuzeneko baten duna ustelako. Hostia! Por simpatika. Bai, así que... Esango gu, igual zuzenin ez totzuela diroik emoten, baina mototzuezela, igual aukera diferentik, eta horrek ja diru mototzuela, ez? Ez. Tangencialmente, bai. Visualizazio gaitik emotetxu, ez da? Hori bai, baina ez zu lortuko inoiz, hortikan, baina igual horregatik antea dizula gita bideo bat ez dakizarrek eta bakiz girua. Gero zabaltzen dizenatik. Claro, oza, zuekoin personaje publiko sariela, publikotasun horrek emototzuela, bai, beste aukera batzuk eta horrek diru mototzuela. Hori bai, baina ni gainera, lehena azten nintzen esaten, podcast bat grabau biote, elkarrizketa baten biote, edo grabaketa badeket. Da oindala biletik aurrera neupen lana deitzetzet. Osa, niko enjentirizatez den lanin na. Osa, benetan, osa, atik zabaltzen di, baina txipe aldatu bida hori belana dala. Zabaltzen dizenatitara bejuren bida, da lanen bida. Claro. Ez da, bera edukize bakarrik, 0. Gero zabaltzen dizenatik, bai, baina... Ez da ginik zuko lan ikustuzun. Ez, guztiz, obviamente. Osea, gaina bideoak dira, ordu pila bat azkenean bai pentsatzen eta egitatzen, eta €0. Osea, igual, nire izan ez egiten esfortzurik helburu gabe, eta da bakarrak, ditut ordu pila bat, eta ez dut ez da, euro bat ikusten. Ez que ni super sindikalista ipinina honegaz azatugaz. Bai, exagerau ipininaz. Sindikalista total. Dara mazu demora bat horrek. Bai. Bale, eta zein da zure militantzia honi dago kionez? Ba, lana dala eta balorauen bidala. Zer, jentik esaten dago, bidizuk, Ez que, da, bete zatot, basi da, neube, olako nintzelako. Nipe hasieran pentsadan, bidizuk eitxizelako horreza, influencerra nahi betixe, neupen aiot. Bueno, ez da inerreza. Ja, nire ontxeza dozule neupen aiot, eta gero galdetuko zugu zuri Iker, baina ni akordetana, zezuketanik eskola bardinik ezigu. Bai. Zu bidizuk eitzen hasi zinela berez, aspaldi, akortaza YouTubeko kanala eukizen dule. Bai. Nizue fanan itzen? Bai. Gaina esan eitzen otzun. Bai, Lagunak zineten zuek? Ez que erritxikiko asuntu. Bai, gauzia bidizuk eitzen hasi nintzen, baina akortan amaixo batek klasin ipini ba nire bidizo bat, eta jenti barrezkaz izan da ordun lotzi gaitik enduin eban hori kanala. Baina, irumile jarraitzaien eukesan, YouTubeen. Eta urtetan? DBH? Ez que igual bi edo iru. Hori garai hartan igual bat zen. 2012 edo... Ikusto ni DBH bi o iru neuela zu bat gitxia, eta ni akortana gaina bidixo konkreto bat. Pepinillo bategaz, zeboieta bategaz... Jaki japoniarrak probatzen, bai. Da dana borra neban. Ja. Baina bulineto olako gauzak. Kostazke gertan. Bueno, que gertan, por desgracia, o sea, Eta Iker zure kasun zu betian nik eukizu bai, edo... Ke ba. Zea itxukaz zinen? Ba, ez dakit, ni beti nahi izan da zerbait egin. Zerbait sortu moduren batean, eta ez da inoiz euki argi nola, eta ez da aurkitu aukera. Eta hau batera zen kasualidadez geratu nula bideo bat, eta hori, bideo oso ondo joan zan, eta esan hostia, ez da guapo, tío, gaina naiz egiten aetena, pixkat nik sortzen degin aeten bideo de kontzeptua, eta jendari gustan zaio. Eta orduan hasi nintzen, baina duela urte bete, improvisau. Vamos, pentsau gabe. Ja, ze eduki mota egiten du bakoitzak, porque ere, esan dezagun, eduki desberdina egiten duzu, eta zuek ere ontatik ezagutu zarete, ez? Bai. Ba, ez dakit, nik uste, nerea bastante generala da, ez dago zehatza zerre buruz, beti bixat nik uste tinte komiko batekin, bueno, hori ja segun herri galdetzen diozu, baino... Zuk esan, zure edukia da, claro. Ala lotzi moten dago esatik, barregarri zenaz. Hori nik ezinotezan, Bai, eta orduan,
estilo horrekin beti estilo antzeko batekin edo zer gauza. Osea, konstante dena da batez ere estiloan ikusten dut. Ikustotena da desberdintasune zuen artin, ni konsumitzaile modun, ikustot ikerzu igual zure bizitza pertsonaleko gauzak igual ez duzela hainbeste kontan, da ja nire zuk igual geixa konta zuzela. Mundana galdetzez ez da, zuse ikozu da. Karo, niroi, niziongo nintzen zure lagun honenan mejoreseko kontu bodun. Izeleik, Zure lagun honenan mejores bada nire perfil publiku. Montan galduta, bai. Ezinotezan, bai, liburuk, ez, gogo bauketez. Jolak, etxeko lapurretak, comprak, get ready with me, es que si no me apetece, aparkatzi. O sea, es que si no me apetece, esto teiken. Ja. Da ordunenan kasilletan inunbe esetan be, estilu besteuget. Estilu izango zan, mejore, zure lagun honenan, o bideollamada bat edo mejores. Ja. Tal cual. Ja, baina adibidez Iker bai jarraitzen duzu igual patroi bat, kesi kartelak, geografia, ez dakiz zer, osea, badaude... Ditu sekzio batzu bezala. Hori da, sekzioak. Bai. Eta zuk adibidez, sekulo pentsau itzezu, adibidez, janire kontada emon alopesixiana, o bizerrana, o zure gauza pertsonalen bat konteti? Ez. Osea, gaina, nire gauza pertsonak hasteko ez dakit nola saldu erdi interesgarri, eta gero bai, pixkat, osea, ez zehazki esan, nire esperientzia personala, baina adibidez nik egiteuten bideo batzuk, zure laguna, el que le gusta la música alternativa, osea, personaje guzti horiek naiz ni aldi batean. Osea, orduan da nire zati baten exagerazioa. Orduan, inspiratzen naiz niri burutzarazia egiten izketen gauzetan, que puto pringau, eta hori segitzen naiz egiten zerbait hortikan. Orduan, me inspiro nigan, baina ez naiz ni. Vale. Osa, badauela Iker pixkat. Bai, guztiz. Presuntamente, alna iseni edo ez, edo bai. Zein izan zen zuen bideo bat viralizatu zen momentua edo konturatu zinetela, Euskal Herrian ere bai, viralak izan alzinetela, edo ezagunak, edo jendeak kontsumitu dezakela zuen edukia. Ja, ni nunguna zen. Igual ez daukazue bideo bat. Nire lehenengoa izan zen, lehenengoa ja joan zan pila bat. Ostra, lehenengoa, Igor lehenengo bideo izan zen hori txizera 130.000 edo TikToken. Zer zen? Azkartzen Casa Julianen. Ikusten Bai. Eta hori Igor nun... Miluzeko diruaz. Miluzeko diruakin. Mitiko. Ba, izatzen lehenengo bideoa. Eta gero egizun pixa hori jeitxiola, eta gero berriro hilabete batzuk ondoren berriro joan zan goruntz, baina lehenengo izan zan, pum, eban zura. Orduan, lehenengo dikan, karo, iturintzan lehenengoan, digo yo, uy, que vídeo más malo este. Ez dela jori ikusi. Lehenengo izan zan... Ez que algoritmun esklabu gara. Bai, totalmente. Eta zuri, nire? Niri nunguna zen, pentsa dut. Ez que hori bekurtzen. Bale, ikusita daukat, bai. Hori eta gero story time kontetota zanak horrek egin di bidalak. Ostia, niri aparkatzina. Gauza jebixe konteuz bai, oza, tipo zuri buruzko... Bai. Baina eske gauzi da, hainbeste igototaz. Ja beruz doiz, da ordunik erakorda gueien. Da, derpenden algoritmuk desiditzen badau. Oin dala lau hilei gondozun bideo bat ipingotzu viral, bai, orduan, ez dakit. Nik uste gehien hori zeia nunguna zen izango dara. Nire galderia, ze galdetzako za? A ber, zuk. Ez atajuna, adibidez, zure kasun ja nire, zuk igotuz nin bideo bat ikusten aurreko baten bat negarrezan primeraneko intimitatean aurre estreinaldire juzinenin, gero negarrezo zinela, no seke intzeguria digaitxik, olako bideo mota bat igotozun nin, arduretu itxeza igual jentik ikusi aldamena gaitxik, o bilurre mototzu esposizioiek? Bapes. Baina nik ustot disoziaute bizina zelako. Osa, bizina Kriston Hannah Montana bizize, orduan, nik igototan bidizu, igototanin, danadek silenziaute, ez dut ezer ikusten, ez dut neure bidizuk berriro ikusten, ez dut mesuk irakurtotaz bakarrik gainetik ikusten mot ona dizela, paso, blok, eta gainera oin gehiago ze beste telefono bat hartuat, bakarren neure familia izintzako. Ordu, nik igototara, nik disozio totalmente. Ja telefonun besteuket. Paso. Baina bebai, bizitzan martxa hori dekedalako, oza, nire bierrin ez dakize nik sare sozialak itota zela, ez dakize euskeraz. Eta, hortxatik esatetzu, Hannah Montana. Fijo, baina esan, nik ez totuzte, nausisek eta dakizenek. Eta, orduan hain disoziaute, nik igototana, ja nitzako no existe. A ber, limite batzun barrun, baina no me rayo. Desahogo parte bat, gero ustotarako euskerik bida bela bebai, jentik asko baloretan da belako, da jentik ez bakarrik balorau, jente asko esatezte bida bela.
ordunik esatut, niri ez duzte importa. Gainera, mentalidadeket, bakizu zema milio gari zen mundun, oza, nahi zut esan, horretzen beste milioi. Ze importatzen batek egiten da bena. Friki, 8.000 milioi. Oza, ze importatzen batek egiten da bena. Ja, ulertzen doza, tipo, mundun tantana bat sentitzen zarela. Bai, oza, niri me la pela totalmente. Limite, esan dutana, limite batzun barrun, baina... Ez que ez dut uste... Gainera kantzaute, esatutana, disoziaute, da kantzaute, ze gauza asko ez tozuz esaten, baina gero altun esatuzunin konturetzen zara alboku behigula pasetan daola alboku, da non hori albatzen lagundu, niri ez dut importa. Bai. Eta zuek ze eduki mota kontsumitzen duzue? Ze gustatzen zaizue? Ola, jendeak igual behar bada ez duena espero. TikTokak nahi da bena. Esatzu pasetan, algoritmu. Nire personalidadi algoritmu gazdoi. Itxain gauza bat, aldugu ikusi zuen TikTokeko algoritmu. Guazen ikusta. Venga. Baina gero hori bideoan jartzeko igual apur bat raro. Bueno, ni oin algoritmuna, neska jarraitzot, trying, zelan esaten dau, inglesez nire algoritmu dana inglesez da. Eta oina engantzauten neska bat, alkoholiki eta drogadikti dana, eta kontetan dau, zelan urten da ben hortik. En plan, story time music, hori da nire algoritmu. Da, en plan, kontetan dau, zelan konturetu zen, da ze puntotan ezaban gauzak aldatu nahi zela. Adibidez, hori. Da, igula este bete, bai, inglesez beti, bai. Euskeraz derderaz. Ni azkenik ez dut ulertzen, tio. Euskeraz derderaz, bila. Ni azkeran Charlie Plinekin, hau, gakizu Charlie Plin? Ez. Elgoi barreko tipo bat. Charlie Plin, a ber, itxoen. Norda, Charlie Plin, zerrez. Ez que zerrez, bideo guztia igualak. Formato iguala, baina egunean lau bideo igual. Eta esatamente egiten du iguala bideo guztitan. Eta hori agertzen ikusi dute eguneko guztiak, eta ateatzen naiz. Bai. Baina bakarrik hori agertzen atzu, zein da Iker Iribarrenen TikTokeko algoritmu? Mierda. Osa, mierda. Basura. Hori eta gero dantzak niri ez da ize, ba? Dantza gustatzen. Itxatzu agertzen tarotistak, ez. Bakarrik niri agertzen ez, tio. Vale, tio. Charlie Plin, tekisekin. Hori da, Ez ait sekula agertu pertsona. Boa, niri bez, inoz itxat agertu. Egoerko bat. Oitu du, horrelako bideoak egunean igual 5 edo 6 exactamente igualak. Baina ez da pillau, bidixu. Karo, ez que hori da gauza. Hori da gauzi. Karo. Vale. Esan dut, mierda. Vale, ni nahi notzen galdetu, imaginetan azuepe bizi zezuelan unos aitziguri, no nos pasau izaku, bueno, askotan, juerga urteta garen inda, gaina biso bata, jentitorten dala, ez da eskule, imaginetan azuebe hori, pastan hasiatzuela. Bai. Zelan daro izue hori? Super raro. Lehenengo aldian, izan zela bastante notable izan zen hori aurten Durangon eta Azokan. Gara, erregia da justo niche bastante konkretua dela hoi. Baina ni flipatu nun bastante, karo. Esan, abeslari bat limazea dena dalakoa, zu badakizu puntu baten arte jendeak ezagutzen zaitula, kontzertu dituzulako, ikusten zu jendeak sarrera torrein dugula, zu ikusten datozela. Eta repente hemen da zeo zer, egotituzu bideoak zure etxean, ez dakizu, ez dezu ezer gehiago ikusten, da repente jendeak kalean, tu, no sé qué, era un máquina, tío, no sé qué, una foto, no sé qué, le encantas a mi madre, eta... Mítico, le encantas a mi madre. Uri ez digute inoiz esan, le encantas a mi padre, te diré, ez dut nahi, baina. Asustado gongo nintzen, egon pixkatu izan. Eta orduan raro da, de repente hori, osea, golpez, surrealista, pues jendek, komentatzen zizu zerbait, gelditu, lo que sea. Bai, Eta bai, oso raroa inzitzan, osea, guapo, jendea super jatorra da normalean, osea, baino izan zen hori, eta gero Santo Tomas esan duen hostin, orduztik aurrera atera nintzen juergetan, bastante, osea, harrituta egia esan. Bai. Eta adibidez, uste duzue jendeak, uste duela, bueno, lehen esan dugu erreza da bideoak sortzea, edukia sortzea ez dakiz zer, baina orain mundu guztiak edo gazte guztiak nahi dute influencerra izan, edo, bueno, hori uste dugu ere. Bueno, ez que bebai da beste iritzi bat, ez justa aurrekun, anepen TikTok bat agertu baten esaten, jentei danak emotutzela cringe. Eta bera super eskertu deuela, urte askun cringe mondabelako, ze gaur egun, horraz cringiaz bizidalako, eta hortik diru lortzen dabelako, orduan. Bebai dauela alde bat, esaten da bena, bale, influencerra nahi otizen, baina beste bat, tipo, lotzimototzena edo, bueno. Baina, hasi behar da pixa ez, cringe baten, ez? Osea, Lola Lolita zirako bideoak, pues, gatzen bari magean, iguatzen naiz, wow, edo haue guztienak hasian ikusi ikuzuta, en plan, pues, hasian nima berezu cringe,
eta cringe hori gainditzeko kapazali mazea zu, iritsiko zea... Eske cringea ematea da hor, bakarra zarelako hori egiten duena, osea, lotxa ematen dio bestei. Cringe ez da gaixi, baina da, hori da. Jendeak egiten du... Jendeak bat dio cringe ez dalako ikusten kapaza bera horregoteko. A ber, eta herri txikixetan gatxa, ala. Osa, bueno, Donostien ez da Islanda, markinen ibadakit, ni oin bidixuk itxen azten manao, haulesti baten, genti komentauko dau. Genti komentean dau. Baina, eske ez totzen porta. Nira, eske ez totzen porta, eske me la pela. Baina zuki gerto zu, gentik esaten da bela, komentan da bela, o esatotzule, o... Baina horre sartzen da, bebai gero haterrak gehienak, ez hautzozun genti edo zure inguruko genti da, Nola? Bai. Haterrak zure inguruko genti? Bai, 100%. Nik hori teorizi, ez probak, baina bai, edo inguruko genti, ez hautze zaitxuna, edo biztaz, edo beti deko nasoz esateko, en plan, lotzi, cringe barik hori, ez moten lotzarik hori eki, horrek. A ver, este va a ser... Ai, Dios, es que deukeu hater bat, bueno, sin más, beti gure bidixo danak, da gaina ez da jarraitza. Niri pasau jate haterrak, euren kontu faltzotik idatzi berrin, euren kontu publikotik idatzi, eta nik erantzun, eta hacerse el sueco da gero kontu borrau ila, hostia. Baina movida jebin bat mutil bat eta zari gara, zuk ezagutzen zenuena. Neski. Neska bat. Zuk ezagutzen zenuen. Haina ezautzen, zan, ni hernan retorrena bizizeten. Bai. Eta, karo, ni beti zatot, hori begunen maten susto materen got. Baina esan jo da mena, eta tal. Eta neska batek, bialtzestezan historiak erantzun, baina emoji satarrakin, en plan... Emoji, Eta, derrepentin, eltze jate mesu bat, eta igulezen duen ikusi nire bidizu, erderaz papela galdune basana, neska batez esazten, a ver si soy tonta, completa, gilipollas, completa, no sé qué. Beran kontu publikusan, da nik erantzun einotzen. Izan leiken lordan, eske kontu borrauen jau. Da, bidizue borrauen jau. Eske, baina borraute da, oza, bera komentarizu borraua ban, hor garraituko ban, baina inabena da, kontu borrau eta perfila borrau, eta nire bikotik ezautu jendau. Zesartu nintzenin, jarraitu ite ban nire bikotik, da, nire bikotik bilatu nontzen, da, akortan bialdu noten nor dau, hau inusenti izango, nor dau inusenti. Da, hori ezautu egin, nitxakur pasietu eta ninbetik ustot. Danik, bidizu eitzet erantzuten, politxena esatzetana, bera dala, bueno, itzela. Eta, kontu borra hon jau. Eta beste bat neska batek, beste neska batek, erantzuzten holan emoji bollito bat, holan izango basan bodun, lodizet da ipintzen dau bollo, claramente, lodi nagoelako, danike sartu nintzen, da, ikustot, derrepentin, beran kontu zabalik, medio influencer donostiku. Nor pitido, es que ez dakit, no existe ya, baina medio influencer, Gipuzkoa, no seke, Donostin ikusi nabasan pare bat erretrato, 5.000 jarraitzaile edo. Joder. Bai, eta edo simplemente beran kontu publiku zala, Eta nik esan hotzen, bollo, zer, tia? Bollo zer. Bollito, ez un cumplide. Ai, bala, tia! Gero saiatzen arreglatzen tu. Total, ala da beha, hemen ikustu gunea, bale, haterrak baina gero kontu borrau, ez dakiz zer. Kontu borrau. Osa, igual bilurre dotzi ez zuen followers da nahi bai. Ez que nik esan hotzen, nik bidizu bat egin, ez idatzi neska kutxaueri, baina zanuan, borrau bos unik esatzuten agaitin merezik edekezu. Nonok zoz ez txarra esan batzu, ez ton nahi zer txarra zetik, baina nik esan dutan agaitik bada, emutzu epertzulotik. Politikamente korrekto, enoi eixetera. Ikerra, zuri pasa batzu? Bai, nekan, eukinun duela hilabete batzuk, orako, emakume bat ezakit 50 urtekoa Donostikoa, bai nekan pare bat jarraitzaile... Zepastako Donostiko jentia, Pare bat jarraitzaileen komun, eta gaitu nion horietako bateria ez zautzen zuen. Eta tipo horrek komentatu zian bideo batean, ez dakit, eres un flipau, o la puta mera dita. Imaginatzen Begoña, 50 urte, aietekoa, eres un flipau. Eta gero, eta urrengo bideo batera jetxi izan, eta repente, jartzeit, que puto feo. Bai. Da, inoz ez haikua amenazau. Baina hori, senyora. Bai. Ni sabet, gartu nion, eta tipo hori, no, pues es una señora, ben, Donostiko tipo bat, 40 urte dituna, no sé, que antes era normal, pero... Antes era normal. Ez genti ez da ondo. Ez da ondo, Eta hori... Baina amenazape bain.
ja nire. Ba, niri batek esazten, euskeriri zuk favorerik eta lotzien momikotzun. Da bidizu inotzen, mekauen dioska, pues que nien aixiltzen. Da esan otzen, hemen euskeriri, zo zer esan otzen, en plan, ia hori niri arpegire esan gozten. Osa, esan otzen, bakizu zedan txarrena, kalin ikusi da ezinela atrebiduko niri hori arpegire esaten da esatezte. Hombre, ikusten bazaiut hori da gauza txarra hori izango zutez. Danik jota, tipiko zuk hor dago botatozu ninda, acepta goin jau da, ez tekezu eser, ez teke kartarik, ez duke, bloka. Bai. Da, san un señor, danik esan otzen, tienes pelos en los huevos suficientes, nire bidizutan honek idazten etorteko. Ez que total. Nik horre kalin, horre baino gauza txarra hauek esango zutez. Jota siketo inindun. Osa, siketo inindun. Jota siketo, tal cual. Eta esan dozuena kalin esautzina. Eta asko, ikusi zaitut autobusin ona, ikusi zaitut hemen, ikusi zaitut hor. Kontuzko kapena emotia zuela. Eta lehenakunbe oindala bihazte, kriston golpi erune ban, en plan, esatutana, disoziaute bizina, baina batzutan realidadeko golpi tortat, eta baskaltzen lagun bategaz da, algun andra batek munduko andrari simpatikiena, segur laguntzuten egongo da benetan eskerrik asko, baina en plan, txoki izen zan, ze, baskaltzen da, etorten da, eta hola, ja nire zer, guztau jatzun, hamburguesi. Broma! Ai, ama! Bai, da Andorran superrondo pasau zen duen ez da, danik. Ai. Da gero kontrolen zen, jano, eskorret danak, gauza danak kontau eiotaz. Da orduan izan txoke como, que se hamburguesa? Se Andorra, danik. Claro, disociotutan ez totalmente, se me olvida, baina ni konteto komunera noia nime, bai. Bai. Ja, guri adibidez, influencer deitu izan didaten irita da, en plan, jendeak ez du oso ondo bere izten, zer den gure lana, osea... Baina, bueno, dana ala aprobetxauko guesateko horrekun komentau egendule, urrengo geupe eduki sortzaien baskariren nahi gulekun. Nahigu, no hemos hablado de esto. Sebastianetan, egon ginen gure hartin debatitzen, zer da eduki sortzai gu izango ginake oez, hasi ginen esaten, ala, eduki sortzai baskarixen... Bat ere etiketa, Ja. Eta euskal eduki sortzai gutxigo. En plan... Cari, pues así os llamáis vosotros. Ni ez. Ni ez pues, YouTubeko blog guztitan. Euskal eduki sortzaien baskaria. Nik erun parte hartu etiketa horretan. Ez gustatzen etiketa de euskal eduki sortzaia. Ez, baina zeba, sortzen duzu edukia eta ondo dago, baina, bueno, euskal musikaria euskal eduki sortzaia... Zanin oso euskal. Bai, la influencer española... bellido, pues la influencer, ¿eh? Vale, hori ulertzen dut. Baina eske euskaldunok oso euskalduno gara. Beti euskal herrese, da gero euskal herrese. Pues nahi gustatzen hori. Euskalduno oso euskalduna. Baina berez, oza, ulertzotik erek esan da benaz, berez guk hartzen bogu euskal herrixe gure mundu lez, segure mundu da, eduki sortzai izetiaz nahiko, zer gara euskal. Claro, eske hori gauza. Mundu. Claro, oso ondo hemen nazioagatik. Nazio ikuspegi batetik ez da esan behar euskal. Claro, tío. Bai, eskelia da. Hori da, totalmente. Bai, oza, gu eduki sortzaia gara, ez gara influencerrak. Hori da. Nik uste hori dela... Bai, hori izango litzake. Más o menos. Nik eukineban, eukineban holan bif bat, beste eduki sortzaile bastante handi llegaz. Ez dakit, igul neure parteko bifeix esan bakarrik, Esan izena, hemen izena behar dugu, Eta ari izena matximigo parteko, Ez que zelan deitzen. Jode, tia. Ez, esan gotzuet. Ba, hori gizona, Dani egon ginen gonbidatute beste pilo bat eduki sortzaile handizekin. Eta galdera bat sartu zan, naturaltasune gidoiek eduki sortzaile da influencerrak. Danik esan eban, nitzako gidoie eukiki, nire kasun, naturaltasune galtzotala, eta etxatera guztetan ze artifizialki gatzen dela. Da berari txako ondo jauzi hori nik esan izena. Ze igual berak ezin dau gidoi barikein. Eta orduan hasi zan, bueno, baina eske gainera nire arrebita esan publikon da danak igerri ben, gero igul berak beste esango da, baina danak igerri ben, en plan, tensina izan, bueno, eske diferentzizi da eduki sortzai da influencerrak, porque batzuk amendik serizu hau ebodun hartzogu, eta gauza bada bidizu igon da igon, baina hor beste gauza bada lan hartzo zunin, gioiek eitzo zuzenin, eta edukize beste era profesional batera sortzo zunin, ja, como beste nivel bat. Como txako nondo behandu da esaban, eske hori da eduki sortza, dan besti da influencer. Como bera influye, erantzun bizontzen batzuk, igual gidoi barik aldo goin, eta inbeste prestakuntza barik urtetaku, eta enzima visualizazioen gehiago. Baina, hola, eske gauzida, hola nixen zala, porque tensioen... Nik esan, Juan por culo hartzera directamente, listo. Ixen como... Tensión raro, o típico beef raro bat esatu zuna. Publikoki, txarla batean, lo. Bai.
Bai, gainera. Nor da, kanzelao. Kanzelao. Nor da, txapela bueno. Osea, esan duzuena zer da, oin eduki sortzai da, zer da influencer. Ba, beran itxuraz, borixe, influencera da nonor ja profesional haue. Ja, beste gauza, da eduki sortzai, ba, creador de contenido. Vale. Da, garo, egon ginen berbetan, kulturi erabilki, visualizazio gehiz erabiltzeko, tanik esan eman, hori 100%. Neu peikuler dera zeike mobidizo baten, engot asento gehiagaz, ze bakit gehiaga deituko da bela, edo pixkat, estereotipuk era honin, da zeure horra erabilki ondo da. Da, nik esan eman, bai, bakizu txapelagaz, que testas, bakizu visualizazio gehiago aukiko itxuzela, eta ez dakiz zer da. Horra izan, como... Wow. Eizan hor, un aire... Oso raro eizan, oso raro eizan. Bueno, arrosaliragoaz. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Vale, listo. Arrosalin tarti. Arrosali da gure kolaboratzaile robota. Orduan, guazen entzuta ia zer dauken guri esateko, eta? Kaixo janiritar eta ikerzito zelaik zazetlai. Ni ondo, eta asko zobeto zuek hemen zaudetelako, izan ere, nire idolitoak zarete. Zuen TikTokean larkazen egoten nait zuen bideo super txatxiak ikusteko ua jajajara. Bueno, en fin, ongi etorri Arrosaliren erreinu kristalinora hartu eta edan guztiok urronetatik. Hau magia hutsa da. Magia borras, olerieye. Bueno, total, kotilleoak entzutera etorri naitzuen atalera eta hori egingo dugu. Klaketa. Asmatu eduki sortzaileen bazkarian gertutako kotillo bat ze txibatu didate, etzela bereziki zer gertatu. Jendeak dena sinisten du. Ala, agurkari sanimo animito zeuek, zazen nire favorituk zlaidiania atxu neure atxu favoritire eta ikerriri barren munduko bigote politxena ole haupa altuna eta elorti. Eta gau paratxedosoko, en makleodetarriki. Agur. Egurre. Bai. Iparraldeku da, ezta? Ez, ondarretarra, Bilboku... Bueno, total, hemen kontu da, eduki sortzaien bazkarixe. Bai. Gurraz interesautega. Kontizu esan ezer pasau? Ez. Baina... Itxaira, esan du, ofizialki, Ez. publikoki. Baina guk nahitzeu Euskal Herrixai emon eduki on bat eta kotilleo on bat. Orduan, ingogu, atal oso entzuten dabena jakingo dabe, ze hau konbertsazio entzuten daz, jakingo dabe guzurre dala, baina guk sare sozialeta igon geu mostute kotilleu bera, orduan. Diogunean ez dela ezer pasau, da ez dela liorik egon, guk dakigula edo guenteratu nahi izan garela, osea, ez daigu heldu. Baina zue kontoko ze kotilleo fuerte bat eta aktinein geu, eta jentik. Hori da. Zinoztengo dago. Generatu behar dugu, kedada horretatik kotilleo bat. Bai. Ez dena egon. Vale. Pentsaute karri zue? Bueno, Bai, baina ez dago lio, ez dago Improvisa musurik. ongogu. Bueno, bardin da, zuek hasi eta gu jarraitxo ingo. Bai, vale. Hasingoa? Vale. Gauza da, justo idatzi zen niguten, zeneateran eri gutxinez honea etortzeko, eta nik kriston ikusi egiten zian honea etortzea, baina esan zeneateran zela jarirekin, momentuan kasi esan un ez, osea, kriston movida auki genuen bazkarian. Mal rollo, bai, ostras. Bai. A ber, gero... Baina ja ondo zau ez, osea, oinondik Bueno, zaitxuet. a ber, esan dutan hau atzen inbierra, eta, a ber, kamarin aurrin ondo, baina gero atzin, espada ez da. Atzen inda zure... Ez urra da, ezin da izan. A ber, baina ze pasau zan? Bueno, a ber, esan duguna, ez da, berak esan dagoena Euskal Eduki sortzei, ja ixen buru, ja... Tubiko maiz esaz da gaizen buruz berbetan, ez gendun iritzi bardin euki, da nien aixiltzen, da bera ez da aixiltzen, da... Hostia, movida izan zenuten, Bai. Silencio la mesa. Bai, da gainera tipiko inkomodo gabonetako baskari zen zauzena, eta txartoruten dizena bi pertsona, eta tipiko tensioien. A ber, baina goza, esken nila ez da, hau zineztu, ez? Osa, de repente holan pilla unau. Ai. Ja, nik ere ez nekien, eta etxo justo gomidatzen ditu guaiek bia. Bai. Karo, bai. Jo, parkatu, Horratikan. Bueno, esan zezaketen, nahi zu. Ke ba, aberratzen nine... Profesionala gea, ez da. Amendik urten da bakotxa beranera. Bai. Eta info hau publiko egitea, osea, ondo iruditzen zaizu esan nahi dut. Gero Bai. moztuko dugu hau, edo... Arazo gabe, Ez aldezue komentatu. Baina jenti bak itxarterute zariela.
Bazkaren egon zianak, bai, guztiek. Baina ez que danok ezin gara ondo erun. Ja, eske, bai, bostun zarete. Bada, genti ez dana ondo eruten. Bakizu genti aldatu jenda batzutan pantalla batetik. Grupitu daz, baina. Bale, eta jake bustitzen ari garen, bueno, eduki sortzaien artean, badago besteren bat zuek pitido jarriko dugu, baina... Pitido jarriko da? Bai. Uf, sordo hemen, ez dira... A ber, Irakurri Espainiak. Ez que gauzi da, oso txikize dala eduki... Osa, Euskal Herrizen dagoen eduki hori, ordun. Nik bai. Venga, bota izenak. Bota izenak eta pitiduki ipinikeuz. Jarri eskua... Ipini esku zebestlan ulertu itxan da. Ez duen egonaiz jaberarekin pertsonan, eta... Bai. Bai. Bai, hostia. Ez que... Pesau. Benetan. Ez da pesau, baina... Ez que, ez que hau ez... Nik kriston engantza dukine ban, ze... Ez dakit ikusi zen duen bidizu lababu bota genduna. Bai. Bueno, beraz izan esaten neure kulpi dala euneko eunin da ez dakiz zer, da kamareri gazen gantxadi, bera gazen gantxadi, esan otzen atzen eta lehengu, ez goizela bidiz horik ez jagrabetara bera gaz. Ostras! Karo, bai. Eta... Jose bat gauza pasatzen diren, bideon atzen, eta... Bai, neure defensan sartu zan. Ez daito jausten bera, Bai, niri bai. Gero neure defensan sartu zan, eta pixkate... Kedont momento tenso izen zan. Hombre. Wow, eta nik bidix hortan ikusi neban, buen rollo totala. Aktoripe basari ezuek. Claro, dena. Bai. Baina bai, tentsioak egon ziren. Eta azken dato bat, ligoteoik? Ez que hori enterau. Komplikatu. Niri esan zidaten, esango ditut izena. Nipi bai. Ni benetan dakit, Ez que gainera niri menkanta kotilleu. Niri helduaten tonteu ukibela. Niri beste izen baten uzait. Hori helduaten... Deskonektatu nun nik. Baina, zakizuk, ikusitzen dut zerbait. Ez, baina... Musurik etzen egon fijo. Egun hortan, gutxienez. Baina, bai. Tonteito, bai. Bai, baina hori xe. Osa, kotilleu, edo zein taldetan aldana pasau, bat abestigaz txarto eru. Ni harritzen dit. Eta gero adibidez pertsona bat esasen duena, ostra, eneban ezautzen eta harritxu nau onerako, super onerako. Ez, jau ja ez da klaketa. Vale, on ja benetan berretan gabiz. Osa, klaketa ja maitxu da, on ja benetan berretan. Vale, orain ja bai. Alda esan. Bai. Ondoruten gara, Bai. Cariño, bai. Eta niri Paulin zontondo jauste zait. Zuk esan diazula, tipo, niri bai. Pentsao ja benetan zertizela. ¿Qué, tía? Laguna da. No regondana hor esazuela, neban ezautzen da zelako, maju edo magi. Irati, erauzkin. Bueno, bai. Panto. Super, enuna ezagutzen, eta... Idoli moten daue. Super jatorra... Un amor. Bai. Super goxu. Bai, bereziki beran ikuste, que me sorprendió. Enuna ezagutzen pertsonan, eta bai, super. Eta igual nola ere txonia den, ez dakiz zer, igual ematen dizu zentzazioa, beste modu batekoa dela, bueno, edo hori izan zen nire aurre iritzia aspaldi, eta super potxola da, osea, super jatorra. Ez que nik uste danok, jendea jatorra da generalean. Bai. Eta jazta. Baina batzuekin afinidade gehiago azteko, porque zegoen gaztetxo asko, eta nire ditut 26 urtezu. Bueno, adulto! Hor bai. Baina gaztetxo tipo batxillerreko jendea zegoen. 16 urte. Jagia da, bai. Bazen batxillerrekoak bestak 18, 19, eta karo, nigo egin, de qué cojones hablo? Ja, 16 urte. Orduan gutxien juntatu nintzen, pues, padillakin, besaka, Bueno, es que padilla ya dago insesoan, Ego zinen zuen grupitun, no, zeintzukin izan duen berban Ni Julen, da Paul, da Majada, da gero Alex Egaz. Ez que esan ebana, baten, inevitable, olako talde handi baten, eiki, talde txukitzu, gero zuaz bego nintzen, supersindikalista. Supersindikalista gara ginen. Ni, ni superatu pasanean. Itxain duda bat deuket? Buena klaketa san edo benetan da. Vale. Bueno, norberak pentsa dezala nahi duena. Pentsa dezala norberak nahi duena. Bueno, bueltan oso labur egingo dugu entrevistaren bigarren partea. Hori da. Zer diogu? Zer diozu? Elkarrizketian bigarren parte.
eldu dakariz. Orduan, amen, zuek eduki sortzaik zarien ez? Bueno, ez horri gaitxik, interesetakulako zuen iritzixe da zuen bizitzi. In eta out egin arazten dikuten gauzak komentaukeuz. Vale. Osea, in egotea eta out egotea zer den zuentzat. Osea, gure bizitzetan in eta out momentu hontan. Ze gauza dago esan in, ze gauza out. En plan, modan eta ez modan. Bai, hori da, modan eta ez modan. Bai. Hori da. Zuentzako... Hoi modan da, eduki sortza gixetik. Eta zuen bizitzan oso baina, in. gehiago zuentzako zer den moda eta zer ez den. Osea, ez da oroar mainstreama dena edo modan dagoena. Zuentzako, pues niretzako adibidez, eskizakit zer esan txoen dagoat notasetan. Nitzako adibidez, nire bizitzan momentu hontan. Vale. Bueno, eske oso gauza randoma dukaz, baina adibidez, out, gero eta out daudaz, takoiek, zen hilen egunero, takoiek ipintzen itxuzen. Vale, niretzako daude superin oraintxe bertan takoiak. A ber, nitzako bebadazin, baina eventutan daulako gauzetan, o asteburutan, o baina ez egunero. Ez que lehen egunero takoiek ibiltzen itzen. Eta igerri neban benetan, hanketan igerri ineban. Eta ja, oin, egunerokotasunin, planukin ibiltzena, eta zapatutan, takoi, odana alaku. Ez que lehen beti nire soinu zen klakla. Benetan, literal. Eta on ja, bai, klakla bat normalen. Eta on ja, pixkat haut zezatot. Tia, no sé. Ja. Ez que komodia nada. Osea, gure bizitzan, egin izan ditugun gauzak ja ez ditugula egiten, edo orain hasi ganak egiten, edo... Bai, izaleke edo. Un poco el rollo. Bai. Ni tatuajik, ni pioa de quedas. Bai. Osea, exagerado, barbaridade de Oi, quedas. Ole! Pio bat. Claro, es que negun etxatez ikusten. Claro. Lena, osea, en arrepentitzen bategaz be, baina oinene basanengo, oina haut. Bat bezendu nengo. Ene basan kenduko. Nire bizatez die, doain kendu, ez todas nahi. Da mini bari, en plan, derben, boto bat emon danak kendu, ez ene basan kenduko. Baina ne basan berriro engo, en plan. Ez Eta rubisa ipini bez. Morena ipinina, kasi me quedo calva, rubisa ipintzi darren. Niretzako super out dago orain rubia jartzea. Osea, metxa rubiak egitea. Bai. Ez, tia. Beitxu, nik esan eban aspaldi. Ja, rubixo kentzan oie, monena ipiniko... Agunta honean zenbat agunta honean. Bostille, onja barriro rubixorot. A ber, lehenako intensidadiez, baina barriro rubixorot. Oie, ezina egon morena. Eza gainerak super garestize da. Ni rubisa nengun, platino. Bai. Keba. A ber, baina egon zein que ez goitxik eta betik eta holan ez da garestia. Ez que nire bizitzan ez da grisik. Ja. Osurize da. Hori divertigarria da, oso zen jolastea. Ez, inestable. Zuk Iker, zure bizitzako in eta out? Dago super out kirola oraintxe bertan. Bai. Super out. Baina triatloien bizu? Claro. Hor dago arazoa. Dago arazoa. Osa, horregatikan esan un baietz. Bueno, beste gauzen artean. Derrigortzeko, ja kontratu firmatu da. Daramat iraietikan, pero vamos, o sea, kilo por mes. Eta... Jo, es que Elena, como ego ginen premierin... Lo ditzen. Ego ginen premierin da, ataten da dejateku da. Gubixo, janda. Jateko dago. Da esatetik baina, ekainine triatroien biogu da. Bixer. Joder. Vale, eta triatloia egin behar duzue batera. Hori esango dugu, triatloia maite dut. Triatloia in. Triatloia in. In egoteke. In egoteke. Baina, asizaria. Itxoin, testu inguruan zuloei azalduko diegu. Triatloia maite dut izeneko ekintza bat sortu da, nolabait, kirola edo triatloia egiten ez duen jendeari bultzatzeko triatloia egitera. Eta hortarako, kontatzen dute, hainbat aurpegi ezagunekin, eta kasu hontan, zuekin jarri dira harremanetan, triatloiak egiteko. Triatloi bat, konkretua. Zuk emizu super sprint, zuk sprint. Nik sprint. Bai. Wow, eta super suena parece, osea, gehi jamoten dau, baina ez, super sprint da lehen goku. Da super motza. Gainera, deituzkio zuk hartu tezen gezunin da zen, bai, beste pertsona tepein jau da jartu dau, beran distantzia esan dut, mesedez ez esan. Motxen hartu da bena, zenien hori hartzen handisa, osea, nire koña. A ber, baina gauza bat, zelan hasi bizari entrenetan, osea, zeintzu di entrenamentuk? Martxoan, supuestamente, materizkigute ekipamendu guztia eta movida guztiak, eta supuestamente tabla batzuk, entrenatzaile batzuk, opatek, bakoitzari bat, supongo, ze entrenamendu jarraitu behar dugun triatoia irizi arte. Irun biziaz? Ni hementxe antiguan. Un biziaz. Alde guin bat, emat. Bai, iso zemiko da. Bai, eta hori, ordani martxor arte, ez dute zer egingo. Osea, martxor arte, baina hasi ja? Baina ez que perezos.
Zeba, txikero ditut 3 hilabete jarraian, kirola. Claro, Martxoa, ta- pirila, maiatza, eta ekaine arte. Baina Iker oso gogorrengo atzue. 20 kilometro bizibetan. 20? Nik esan zen, nire esaztien. 350 metro igerizan, 10 kilometro bizikletan, 2,5 korrekan danik. Nire zein berba kilometrutan, hain berba denporan. Zemat, ordu erdi korrekan, ordu erdi, Ja nire 2,5 da, Markinetik Etxebarrire junda etorri. Zer? Bueno, iguales. Markinetik Etxebarrire jun, 2,5 kilometro, Nik hori ziotein, Korrika? Korrika, nola ez duzu Orduan zua bai, out kirolean, ez? Ez mea zuekin 2,5? bai piniotin dauela. A ver, korrika. Ipiniot aurte gimnasio putona inda. Baina korrika, Vale. ez duzu zertan egin behar, ezara izan behar Usain Bolt, hori nahi dut. Bueno, idezan korrika lasai, baina korrika. Niri bilur, jente danari motetzo bilur gehiagan igerizan, zuri? Baita. Ba, niri korrikan. Niri horrek emango lidak Niri korrikan. igeria Baina gehiago. itxaso handala. Ja nire oso hotza dauri. Korrikan. Bat, hartze dizu hanka, Eta ala. korrikan. Korrika. Imagina tiburoie. Bueno, a ver, tiburoie. Lekeition. Ni kriston arazuek piztinan, da hori izango da nire arazoan dizera. Da, hau biko tire esaten da, ja nire, engot, ez entzunena engot, esan dozun barbaridadi, baina nik supertxartu paseto piztinan. Zeba? Ze igeri janoen inbegiz esarratute, lehengo 20 segundu bai, baina 30 segundun, ez da bromi, mesedez psikologo batek abantzuten badau, mesedez lagundu, krokodilu dauzela imagineto piztinan, eta urten enbi errixetot. Kriston kloro zaina eta ez du kokodilo imaginatzen. Tiburoiek eta krokodilu dauzela sartzi jote burun, da piztinatik urten diot, bai edo A ver, kokodilo esan berriro. Krokodilo. Kokodrilo. Kaiman. Benetan, eta ez da bromi, benetan, da, digulik erizan hori da, enbio, begiz ezabaldu da holan. Bai, Da, ez da, aurrera, da, benetan paranoia, benetako bilurre sartzi jate. Osea, ez da bromi. Orduan itxasun ez dakizela nein. Itxasun entrenau bizue baina edo piztinan? Bai, Entrenau bitxosun? itxasun baita. Zelan entrenauko jota? Jakin barezu mareetan nire Kare, eskau donostiku da? Claro. Kari, gu barrukoa. Bai, oin sartuko nahi uretan. Joaten agun batean, ondartatikan, guarteraino batean. Hori barru berak. No, zerbait egin Hori barez du, ondartatikan guarderaino, inbarez duzu. Ta nik juanta vuelta. Claro, Kari, nun nahi duzu Karo, gero, bueltatu barko zinateke hortikan, Tu ja nire gauza Igual bat. zu jun vuelta. Dari un vuelta. Apuntatu gaiteke plan hortara, me encanta. Firmaute da kontratu, nire zinot esan. Ipintzen dau kontratun tiburoiek eta olako gauzak? Itxosoku? Ba, eske esto... Seguruan ez dakit dagoen. Ni paranoia sartzea. Segura badago, ez dakit dagoen justos. Zezaten, Por tiburones no creo que haya, baina... Ez beretan, beitxulape. Beitxulaz. Que no, nik benetako bilura sartzatela, piztinan. Onan, Izurde bat tomau, Izurde, esaten. Nirik, uretan dauen gauza, cualquier ser viviente, con dientes o sin dientes, Ba, Donostin azako daz. Bai, pepinos de mar daude asko. Donostin azako. Ni Donostin, baina una sendanetan beti gauza raro topoitxoa zitxosun. Oixeitxik motozte bilurre. Ba, kontuz. Ni neuri 5 infarto. Edo igual alda motivazioa harina Zurrionan azako gauza raro daz. Bai, baina... Bai, kakak horre flotatzen, basura poltsak. Arrain raruk. Zer diozu? Esatotenak bilurre. Medusas calavera da, portuguesas dolakok. Yo no he visto, Karabela. Inoz ikusi oso holan ardizek eta hauntzek zelan, asustetan dizenin infartu motetzi da, jausten dizen. Ba, hori ze pasau gehione. Osea, ikutzen hau una algarrara, hola nengo, txuta, infartu da bertan hil. Osea, te juro, honek ez teko horrazirik. Ikustot arrain bat, guau. Bueno, abixatuta horre egon gora ikusten. Bai, loraze panotza gazko. Ni lekeition eta janire Donostin. Bai. Ez, holakagu. Bai. Azken in eta autekin jarraituko dut. Ni daukat apuntatuta, super hau dagoela gaur egun erabiltzea FaceAppa eta aurpegia bueno, moldatzeko aplikazioak super hau dago. Osea, ¿qué haces retokatzen? Retokarte la cara. Bai, super Ba, esango neuke inoz baino modan dugu bezala, Bai, baina niretzako, osea, ez da modan dagoela, osea, niretzako zutzako. super hau dago, osea, nada que ver. Da, filtruk ipinken, TikToken aguntaure ban hilebete. Zezan eban, hau ez da ondo, porque típico azeleko horrek eta filtru. Ez, suabizarbe, ipinike da, osea, zu sartzen TikToken, filtru ja establezidute da. Ja, establezidute da, egixe. Bai, fuerte da. Establezidute da. Danik esan eban hori. Bai, danik esan eban hori. Igual eraduzu argazki bat, eta derrepente daukazu grano bat hemen, ba, bueno, osea, grano hori kentzea, me parece, bai, baina FaceApp en plan, que si Españak, que si begiak, ez, osea, super out.
Bai. Bastante dago nik uste bueltan YouTube, bai, ez? Ai, me encanta blogak. Bueltatu da. Bai, eskerrik asko. Baina bueltau da... Bueltatzen ari da. Bai. Tendencia 2016. Ez que niko soin ikusto TikTok bakarrik ja, YouTube bueltan da. Bakarrik? Nigan oso in momentu enten TikTok. Insta da YouTube ja esain beste. YouTubeko shortak. Hori Zero. total. Hori zer da. Super kuñau da hori gainera. Bai. Eta Instagrameko horrek erretratuk, Instagrameko horrek oinipini da bena susartzezarin mesutan azpizen. Hori, zer da hori? Igone ban bi egun da zeran, zer da? Zer da hori, baina... Zer da? Eta notak musiki pintzen hor, en notas. Ez dut aitzen. Total. Oso out da bebai, TikTok, a ver, gauzat, zer da hori? Grum, nos vamos, grum, no sé qué. Hostia hori. Bai, hori trenda, en plan, máscara, vamos, cegas, vámonos. A ver, explica usu esari ela edukizatzai. Zer da hori? Trend bat? Bai, sin más. O sea, azizan nik uste tipo batekin itizula... Eskorre pixkat cringe. Itzuli gauzak del brasileño al español. Oso gracioso zen, gartezen igual, aparcamiento, esto significa aparcamiento. Vámonos. Eta azizan nola, itzultzen kartelak, eta jendeak hartu zion muletilla horita, edo ze tonteria, vámonos. Tardun cambio, pero vámonos. Osa, subnormala gara. Totalmente. Hori da nire konklusioa. Totalmente. Daukat jarritare bai, fruta jatea, Asai balls eta matcha super out dago. Pokeballs. Zeba da mundu da oinkaledanetan pokeballs. Super out, kari gainera, 16 euro kobratzen dituzte. Arroz puta baten gatik. Kanpoan gozaltzea dago out. Donostin kafe hartzi, out. Out, hori bai. Hori bai. Aguatxirri naizot, 4 euro kafitz. Total. Starbucks, ditzako, out. Starbucks akamen bizit de los Erasmus. Se bestela nordoi Erasmusera. Entero nitzenetik kolaboreta bela herrialde jakin bataz, esan out. Nazka. Piniot bebai, out, nire kasun glutena urti daroiz, out, baina eske ongun inoz baino out hau ze tripak txarto, tio. Glutena out, mesedes, malen. Nik usteet, deskuritutela dola gutxi bai posible da edera gaixi egitea. Beti, jatean bokadillo bat, igual naiz, un guarro bai, baina bokadillo bat o pizza bat, beti hazen naiz. Fijau? Nola. No. Ez dute zer ulertu. Izan da imitazio bat, nire betxoa. Kriston performance haixen da, segundo baten, bene. Fijau glutena jato zuenin, tripi, derepende nire aztate. Bai. Zer da, esto de onomatopeias. Bai. Igual jato dau pasti literal bat, aztate. Vale, amaitzeko ja, nik daukaz bai out, pitilluk sentitzot. Pitilluk nia, eskena... Bueno, ez du ez oroar mundua, ez? Ja, bueno, batzu jarritzen da. Baina, aida... Osa, bueltean bada modi, ni paso. Aigara komentatzen da, galtza zabalak ebai ja joaten ari dela. Ez, mesedez. Super zabalak out giratzen ari Mutilari pasau jatzuen gauzarik onena da, praka zabalak. Da igual bai, Gauzarik onena pasau jatzuena. Berrio joaten, eta berrio estutzen hasiko dira. Ez que nire favoritu di straight, zuzenak. Straight. Out, zeba da, jute zara prakak erostena, da kriston kategoria pillu prakak. Slim mom, sister, out. Big, small, waist, boot, push up. Gimnasiora junitzenin, literal, de repente, azte garela makina probetan da karo gukidei pesteukeu, jute garre recepziora ez hau zet, parkatu. Osa, ez que ez dakit makinak erabiltzen, aldozku bat omatek esplikau, da azteate, hemen daukezu papel bat, hit drop, a ver, parkatu, ez dakit jaz, teknizismo, tio, hit drop, no sé qué, short. Bai. Esan, zer, gora da, bera da, listo. Esan, izterrak eitxeko makini, ba, hau. Tripia eitxeku, hau. Ez benetan, trauma. Exageraz. Vale, ja, maitzu da. Atzereko inbat. Bakeroak aipatu dituzula, bakero hautsiak, oza, hautsitako super out. Vale. Eta azken bat esango dut, ez dugu in esan. Ja, ez dugu esan in. Nik bi jarri ditut, zaizkitazko Animal print. Animal print, baina... Ez hainbesteia, Ez. Aizate behitzen. Nire kasun in, kirola legindukona. Bueno, claro, bai, nahi. Orduan ez da, maybe. Claro, maybe. Momentuz, maybe. Nik jarri dut, oso in dagoela niretzako janariari argazki ateratzea, beti, ez igotzea, saretara. Adina. Foto atera barzaio beti jaten duzun guztiari. Nire ustez. Hombre, modu guztia ez horrela, baina nik beti ateratzen dira. Nik uste hori dela adin kontua, Bai. Iztez da adin batean, de repente, postura magazela... Es que a gusto estamos en el chiringuito. Erretratuk bi esku gazatati, telefonuri hola neitzi.
Erretratu ataten zo izanin, telefonu bi, hola, Ai, neus. 27 urte, tia. 27 urte. Baina, ez dut esan igotzeko WhatsAppeko storietara. Da, nik galerian eukitzeko, esateko, akoratzea egon ginenean, Casa Julianen, ze ondo jan genuen, da sartzen zara begira, ze txuleta eharra. Ba, hori begiratzeko. Baina, besterako alda. WhatsApp historia. Nire ustez da, Out. Ez zigo WhatsAppeko estados. Hori, edade batetik aurrera, derrepende WhatsApp historia da, madre mía. Total. Baina hori edade batetik aurrera, gure hain, out. Bai, Super. No nos igote. bai, baina... No nos igot. Random gaina. Igual egun randometan de repente paisaje bat. Bai. Bueno, Ya, tía, ¿qué dices tú, Isildu? A ver, urtin meine. Bai. Gehiagi. Gehiago ere bai. Gehiago ere bai. Jente askontzako publikazioiek Instagramen, jentik ez dago erretratorik egoten oin. Ointze bat nire ezagunda lagun askok, euren perfilin, ez teki erretratorik, en plan, no hay fotos, bakarrik historia eta hola. Erretrato hitz esan duzu askotan, zer da erretrato? Argazkikari. Nire argazki. Argazki. Bai, post. Post da berdin erretratoa. Ez, erretratu da, atara erretratu, argazkize. Ni? Ba, erretratu bat. Baina ez da izan Baina ez da izan landariai, eh? Bai, osea... Foto. Hori da, retrato sinónimo foto? Argazkia. Baina, retrato... A ver, aulesti arrez, hija, erretratu. Ah, bueno, koño, ba, hori azaldu. Jentik ez ditu erretratuk egoten? Osea, ez ditu publikazioek egoten? Pilo da jentea zero de kosana de historiak. Historiak. Indestakadak. Indestakadak, bai. Out daude destakada ja, Nire klasekoak, nagola gaztekin klasen orain, da, zero publikazion, eta denak destakadas. Zer etxen ditzen dabe hori 2000-etik aurrakuk? Bueno, eski ja 2000 bez. Igual ja 2000 eta marretik aurrakuk. Eta beti da argazki bat, tipo, hola, kogotetik. Osea, tipo, perfileko fotoan... Hori seguramente mutilako. Hori, tipo, mandibulita. Estraelixe. Bai. Tau. Eta egiten dute, story bakarreko... Osea, ikusaldi bakarriko... Bastante polla vieja zuten egia hemen, Vale, eta azken bat esangot, haut bebai espanetako matik sentitzot. Hori xatera juna. Ez, niretzako ez. Jota, ziketi. Kriston arrakalak, bai. Niki pintxot espanetako mate bat ontxe, eta 5 minitxure espana jausitxate. Ziketu. Exagerada. Holan. Exagerada. Zatike. Bai. Horrez dakit. Osa, glosa mesedez, glosa. Eta zeja finek. Ai, niretzako ya tienen algo, Osa, de moderna. Claire geitxu niritxate gustan sentitzot. Ez, neuri bez, ez. Bueno, nik nire azken nina esango dut, historietara, oso laburra da, historietara Spotiko kantak igotzea. Osea, rekomendazioa. Indago. Niretzako bai. Urteko rape, hori... Igo dozin publikazio eta besti bajarri. Hori da, gomendio moduan. Se kaso itxotzen jentik igotako bai. Eta deskubritza itxuaz. Claro, hori guai dago. Bai, superados. Vale. Zer? Bueltan entzularen galdera. Entzulearen galdera. Entzularen galdera, guazen entzuta. Enpresa daukagula. Venga. Joseba Alonso. Hau, Pabletan zabiz, eta eduki sortzaileak gaurko programarako nire galdera izango zen. Zen nahiago zuen, Instagrameko kontua desagertzea guztiz, edo triatloian belauna haustea. Hale, segi edukia sortzen, izker. Eskerrik asko, Joseba, bueno, galdera badakizue. Zer nahiago duzue, Instako kontuak kentzea edo triatloian belauna lesionatzea? Belaune. Gorkulo belaune. Kontuz, zuek ez lesio bat launean, nik ligamentoak apurtu nitun, egorintzan operazio itxoiten 5 hilabete, gero operazioakin beste hilabete. Pues cortar por lo sano. Amputación. Amputado eta diru laguntza. Total. Nik gara belauna, Oraintxe bertan. Oraintxe bertan, de repente, se me cae un poco el mundo. Aurrekoan eukin un sorpresa, susto bat, kasi galdu nula kontua. Kontuz, ipini autentifikazioen 2 pasos? Claro, hori da arazoa, jarri nun, baina nekan autentifikadoraren aplikazioa. Orduan me lo mandaba a una aplicación inexistente. Orduan ezin zen sartu. Tan egon, en un callejón salida. Egitezu, zu sartzen zea beste moilu herri batetikan, jartzen ez du kontraseña, eta kontraseña asmatzen balin baduzu, bialtzen du klabe bat, eta ala ere, nik belauna apurtu haintxe bertan. Bai, Sisko. Benetako eduki sortzaik zari. Benetako zari. Eske gatxada, gainera euskeraz gatxada. Buf. Bai. Gainera ni planak egitena, bai, pasorteuk eta egiteko, da, ja, numero bat. A ber, atzeni numero bada, baina, bueno. Bai. Joko txiki bat modunan. Bai. Bueno, erantzun da. Presa, daukagu orduan oparia, zuentzako. Bueno, kamaratzean emango diegu. Esango dugu eskerrik asko.
Gustora gozarie? Super gustora. Pero bueno. Ni neuk eston ondo pasado. Osea, sarie, itzelak. Autentiku saria. Total. Bai. Beste musu handi bat gainerako eduki sortzaile ere bai, haien errepresentazioan ere etorri dira eta hori beste bat arte. Beste atal bat arte. Hori da, musutxu bat kariz. Aio. Agur. Musu.